Ongi etorri Urranditan saiora. Gure gaurko protagonistaren bizitza ezoikoa da, zinez aparta. Kristalezko hezurrekin jaio zen Laudion duela 40 urte. Bi egun besterik ez zituenean, medikoak berak apurtu zion ezustean femurra. Eta gero haurtzaroan, bata bestearen atzetik sufritu behar izan zituen gainerako hezurren apurketak, azteaz bat, orduan eta bortitzagoak. Duela 3 urtera arte gure gaurko protagonista, bere gurpildun aulkitik kupoiak saltzetik bizi zen. Berarentzat, bizimodu ez asegarria, ama hil zitzaionetik gainera, gero eta deprimituago bizi ere. Baina bapatean zerbait gertatu zen, gure protagonistak ezoiko asteburua eman zuen non eta Ondarru herrian. Nire bizitza aldatu zuen asteburua. Ikusi eta ezagutu berri duzuen Iñigo Martínez, laudiotarraren patologiak egun ere bertan segitzen du. Hobekuntzarako zergaitia ez zaio medikuntzatik etorri. Are gutxiago mirakulu baten bidez. Hala bai, nondik begiratzen zaio. Kristalezko hezurrak ez dira batere sendatu. Baina egun Iñigo beste pertsona bat da. Bartzelonan bizi da, komunitatean sentitzen da bertan, eta lehenengo aldiz esperimentatu ahal izan ditu osotasun fisiko eta emozionalez, amodioa eta sexua. Zerk lagundu dio Iñigori egan egiten. Bueno, ¿cómo te gané, Ti? Ya era hora, ¿no? De comer. Súper tarde. Merci. De res. Bueno, molt bonic, no, això? Es que querías. Moltes gràcies, amor. De res. Merci. Poso jo? Mira, claro, bien. Go. Prou? Prou. ¿Qué tal? No boni. Falta potser una miqueta de sal. No? Lo he hecho un montón, ¿eh? Daba. Dabarekin, harreman, berezia, intensiva daukagu. Yo pienso que también la danza nos ha unido mucho, ¿no? No, yo creo que básicamente Muchas horas ensayando, más ¿no? mucho Hemos creado un vínculo ahí muy potente. contacto físico, contacto emocional, es lo que al final nos ha unido un montón. Claro.
bizitzaren opari bat izan da bakoitzera. Clar, amb 30 anys de vida que jo tinc, conec fa un any. No, o sigui, realment, si jo tingués 2 anys sí que et diria, ai, sí, hace mucho que lo conozca, la mitad de mi vida. Però clar, amb un any que fa que el conec molt poc, però sí que ha fet canvis molt radicals i segueix canviant. Bueno, jo també l'apreto molt, jo sóc molt crua, sí, yo tengo una forma de fer molt sincera. Bueno, y pienso también la escucha que tenemos una con la otra, ¿no? Pues mira, pues salimos del ensayo y nos llevamos el tupper y comemos juntas, ¿no? Que nos sentimos súper cómodas. Pero bueno, sí, yo creo que gracias a la danza... Fuera del ensayo hacemos mucha vida también. Total. Que seguramente hay muchísima peña que ensaya y agur. Eso es. Y se piran. Eso es. Pero bueno. Bueno, y últimamente hemos estado estas 12 días juntas. ¿Teníamos bolos? Aguantarnos 12 días a mí termito, ¿verdad? Bizitzeko harreman estua dako gure artean. Lan ariko parte. Bueno, cada una tenemos nuestras cositas. Claro. Tenemos que aguantarnos, escucharnos. A tolerarnos las diferencias, ¿no? Que no todo es flores y violas, como os digo en catalán, no todo es de color de rosa. Que también tenemos nuestros momentos de pelea. I'm a fool for that shake in your thumbs. I'm a fool for that sound in your slums. I'm a fool for your belly. I'm a fool for your love. I wanna make this play. Oh, I know you're faded, but stay. Don't close your hands. Iñigo, zer da gaixotasun arraro bat izatea? Zer da hori? Beste mundu batean bizitzea. Caught in this pool, held in your arms. Nahiago patologia deitu. Gaixotasuna zaitu gustatzen, zeren nirako patologia bat, naiz horrela, baina ez naiz egunero gaixo. Kontatu iguzu, zer da zuk daukazuna? Zergatik ikusten zaitugu gurpildun aurki batean? Bai, nik daukat osteogenesis imperfecta. Popularki deitzen da los huesos de cristal. Hanketan eduki ditut hainbat frakturak, txikitatik. Igual 25, 30, txikitatik. Stay open. Stay open. Stay open. Stay open. Zazpi sortzi urtekin, barilek jarri zeaten ezur inguruan, ezurra apurtzen zen berdin. Baina gutxienez, ezurra apurtzen zenean, ez egoteko desplazamenturik. Ospitaletan ordu asko pasatzen zenituen? Egun asko? Bai, infante asko. Ezagutu jende pilo. Ni apurtzen nintzenean ezur bat, gutxienez, aste bat nengoen ospitalean. Eta aste pilo. Horrek nola uste duzu baldintzatu izan duela zure haurtzaroa, beste umeekin izan duzun erlazioa? Ni kostatu zitzaidan asko auzola jaiztea joatzea lagunekin. Nin beti nengoen etxean, eta lagunekin nire etxera etortzen ziren nirekin joazteko. Beste umeek laguntzen zizuten? Bai, izan du... Izan duzu euren babesa haurtzaroan? Bai, arro horretatik pozik nago. Beti auki ditu lagun ona. Umetan
oso txarrak gara, eta seguruenik izango ziren klasekideak, zurekin sartuko ziren klasekideak. Bai, egon ziren uneak, Zer sartzen ziren zure fisikoarekin? bai, beti. Txikia, betikoa, buru handia, bai. Eta nola babesten zinen? Ni, hasiera batean, lentoan nintzen, eta orduan ezin zuen berdin kontra joan jotzeko. Eta, betikoa, batak ezer. Baina, gero institutuko lehengo uneak, baina jende piloan nire defentsa atera ziren. Non aurkitzen zenuen babesa? Etxean, arrebakin? Nire babesa handiena igual zen nire arrebaren lagun batzuk. Gogoratzen duzu Inigoren haurtzaroa oso bakarti edo... Ez, inoiz ez da egon bakar. Inoiz ez. Ez nirekin egoteagatik, baizik eta beti zegoen nindearekin, umeekin, beti. Nerabezaro garaia, aldaketa garaia da. Bai, Zuk ere nabarituko zenuen. bai. Eta zure anaia berriz atzean gelditzen zen, gauza asko ezin zituen egin. Ez dakit, jende hasten zen ligatzen, bera igual ez. Ez, bera ez. Gaur egunez gaude pres oraindik. Ez da onartzen. Zaila da, jendea ez... Zeukan neska lagun asko. Baina nik inoiz ez dut ezagutu hori, neska lagun bat. Klasekideak garai hartan, kuadrillakideak, hasiko ziren ligatzen, sexu harremanak izaten. Hoi da. Eta zu? Ni beti nintzen arraroa. Beti neskerekin lagun handiena. Bai, zailagoa da, ere, gulpituan aurki egotea gauza bat da. Eta gero gorputz ez normatiboa izatea beste gauza da. Alde batetik jende guztian nire gana eta horten zen nire ese puto amo, eta que sé, como sabes. Baina zurekin harreman estua izateko eta zurekin harreman sentimenda izateko ez. Ei, Inigo! Opa! Kaixo! Kaixo, zelan, ondo? Ondo bai. Zer etorri zara? Kuku bat egitera? Bai, biarroan joten nahi ja, barnara. Sisa! Bai, azten nahi ja, hasiko garen zaioak, ja, urrengo azkenean eta ondo goekin. 20 urte nituenean gitxi gora bera, bere kuadrillako mutil batekin hasi nintzen, eta orduan bere kuadrilla oso ezagutu nuen, eta Inigo ere bai, oso konfidantza handia dugu elkarrekin, eta maitasun handia. Bai, eta gainago etzen du gure bidaia ere, Bai. Ze ondo egon ginean. Kantabrian eta Asturiasen ez da, furgonetarekin joan ginela. Bai. Berak gidatu du, prestatuta dauka horretarako, eta oso ondo. Goetzen dut Holandak bidaia orain dela. Igual 15 urte da. 5 pertsona joan ginean. Lata ezerdinaz bezala, baina oso pozik. Laudion Inigo oso ezaguna da. Baina ikusten duzunan beste jendean bai ligatzen zuela, harreman sentimentalak eta sexualak zuzkatela, eta zu ez, zergatik, zergatik, manekin zergatik, hasieratik, baina ez nekien hain oztopo handiak izan zela hau.
Eta nik ja gero urteekin ja ezten zara hori jakiten, eta zu ilusiorik gabe joten zara igual nesken gana, edo emakuen gana. Joten zara igual con la derrota ja eskuetan, ez? Jo, eta neskato bat edo bikote bat edo, ez? Nos topatuko dut edo zer edo... Eta guk esaten genio lasai, pues etorriko da, edo hori gauza horiek sortu iten dira, edo espero ez dituzunean. Eta horrekin, askotan egoten zan holan pizkatxo bat. Harreman estua igual bai, baina harreman estu txen denean gehiago, ja stop. Onaino heldu gara, ez? Egia da badituela pertsona batzuk edo kutxun batzuk, horiekin bai askatzen dela, eta nik uste dut ni naizela bat. Niri gauza piloa kontatzen dizkit, ni berari bai. Bere izakera bestalako hain pena kontatuko eta honi, zeizu ez pena ez emotearren edo ez dakit edo, ez? Beti zegotearren olan, ez? Jarrera beste bat deko berak. Baina zuk zure burua definitzen duzu pertsona umoretsu eta alai bat bezala? Bai, humor beltza, ironia, hori behar duzu bizitza honetan. Zutaz, farrekin behar duzu bestela. Humorearen beharra. Inigo txikiak urtebete zeukanean aita hil zitzaion. Amak 28 zituen orduan. Emozionalki nekez egina altzaile aurre halako bizipenei. Nire zen jaio nintzenean. Orduan ez dut izan aitarik inoiz. Nire gurasoak izan dira ama eta mama. Erlazio estua izan dugu, momentu gorra, karakter gorra. Daukagu berak zen orain dela 4 urte ere. Eta mamarekin oso ondo, mamarekin zen amor bat. Amama eta ama biak daude hilda. Orduan hasiko altzen zurrunbiloa biraka Inigoren barruan. Ontzen ibili izan lanean, baina horrek ez zuen betetzen. Dauk esaten genion bai, baina hemen ondo zauz, eta nena zoriontzua. Demostratu behar duzu jende normala, baina gehiago. Eta gainera kobratzen duzu askoz gutxiago. Orduak ematen ditut, loteria saltzean, baina ez nago betetzen. Pentsatzen dute favore bat egiten dizutela, ez? Ez duzkuela lan egiten. Ez, ni lan egiten nago, zu bezala. Eta arrez geroztik, Bartzelonako bide hori egin zuenean egia da, hor aldaketa itzela eman zuen. Egun baten etorri zen Dabarekin, Laudioko jaietan, eta ez dakit ikusten nuen ezberdin. Zenbat hasi dan, bera barrutik. Eta egia da, igual egon zan psikologoaren esanetan, ez dakiko bazulo batean, baina bai igual oso babestuta, eta batean hor egin zuen, eta atera zen Inigo, loratu egin zan, bera. L'Íñigo jo el vaig conèixer fa uns 3 anys, aproximadament. Era un noi... tenia certa melancolia, no?, amb la seva mirada, amb el seu fer, amb tota la seva història que ens explicava. Una infància difícil, i jo crec que sobretot estava molt estancat, no? A mi m'explicava que en el seu poble sempre feia el mateix, sortir de copes, no? O anar a prendre alguna cosa, de potes, no?, que diuen allà. Descartava absolutament que qualsevol dona es pogués fixar en ell o que pogués agradar per la seva forma de ser, pel seu caràcter.
Clar, jo em vaig trobar amb una persona encantadora. Jo trobo que l'Iñigo és un noi que enamora per la seva tendresa, és dolç, és molt proper, té una mirada superpenetrant, però sí que arrossegava com certa tristesa vital. Jo crec que aquest és l'Iñigo que em vaig trobar fa 3 anys. Dantzak aldatu du Iñigoren bizitza. Dantza, nork esango ez da Iñigo? Ni dantza dugu. Bueno, abuztua zen, neukan ez egin behar, eta esan nuen nire zergatik ez. Do you feel it, baby? Need you, baby, to keep me alive, to keep me alive. Dantzatzen zenuen lehenengo aldia zan? Lehenengo aldea zen. Zenbat urterekin? Eta 18 urte. To keep me alive, to keep me alive. Nire bizitza aldatu zuen asturua. Need to face it, need to face it. Eta gogoratzen duzu egin zenuen lehenengo mugimendua, dantza mugimendua? Bai, Aulkiarekin zen edo aulkirik gabe? aukera lurrean, zegoen kontaktoa, ez? Eta nire mazian barrutik gauza bat, ez? Une horretan galdu nuen lautza. Osa, berdin zitzaidan dorno begiratu edo ez, ni banegoen nire amentxetan, utzi duzu zorputxoa airean, eta benga, bidai bat oso polita. Ondarrun lehen dantza ikastaroa asteburu batez. Gero Bartzelonan beste bat astebetekoa. Ondoren Bartzelonara bizitzera dantzan sakontzeko asmoz. Eta egun batean lagun baten etxean zela, beste neska bat agertu eta hara non ura ere dantzaria zen. Dantzari aparta gainera. I bueno, estàvem allà mirant vídeos meus, no? Que no sabíem què fer, i bueno, en més de posar la tele, pues, posem al meu canal de YouTube i comencem a mirar vídeos, no? I l'Iñigo, a ver, otro, i otro, i otro, no? És com algo addictiu, no? A més, tinc molts tipus de vídeo, no? I llavors pues, també són molt diferents, no? Que si un de hip-hop, un contemporani, l'altre fusió contemporània hip-hop, l'altre sola, l'altre duo, bueno, pues, tinc. I res, i al cap d'un rato diu l'Iñigo, hòstia, m'agradaria algun dia potser pues, intentar fer alguna cosa juntes, no? Fer alguna creació de dansa juntes. I vaig dir, tio, pues, comencem ja, no? Lertxun tropa egoaldera, bare bat añarrean gordia, eta onjo batzuk bendillaren opari. Ona hemen Sendoa Quijada izen abizeneko sendagile psikiatra. Barakaldon jaioa, Bartzelonan bizi eta lan egiten du. Bartzelonan bertan ezagutu dute elkar Sendoak eta Iñigok. Euskal Herrian bizi zirenean ez baitzuten elkar ezagutzen, baina batzeukaten elkarren berri. Eta zer moduz hemendik? Oso ondo. Brotarekin, dabarekin, primeran, gaude gauza pilo egiten, bolak dauzkagu, oso ondo. Niri beti da nire gustatu zait burmuina eta hori, ez? Eta pertsonen pentsaera, sentimenduak, emozioak eta hori ikustea, eta batez bai medikua bezala, ez? Azkenean bai askotan egon naiz
medikoekin eta hori, eta nik uste dut medikoa zaindu behar ditugula, eta gustatuko itxeak beti medikoa izatea, eta azkenean lortu dut. Zu aldezarretik iteten zinen, eta ni Bizkaiko beste leku, zuk iteten ezen lekutik, eta zu Inigo zara, Inigo, no seke. Zu ezagutu baino lehen, ni banakia zu... Bai, existitzen nintzela, bai, baina baina... Esaten nuen, no izango da tipo hori. Zu irargia eta ni eguzkia. Jendea homen ez da gurekin ekortuko, ez? Eta hori, Bartzelona okertzen bada jendea, bai, nik ez dakit egingo duan. Zu joan zinean, jende pillo, zu usten dugu, zara? Ez nien ez da. Bai, Bartzelonan be bai. Bai. Bueno, Bizkaian gertatzen bazen hori, hemen ez dakit nola orduan. Inigo txikitatik banekien zegoela, ze azkenean uste dut gurasoek eta horrela bere familiarekin orain dela 30 urte jarri zirela kontaktuan, gaixotasun berdina geneukalako eta hori, baina azkenean hemen Bartzelonan ikusi gara, ez? Dantzari esker, zenik ere askotan joan naiz hori bera joaten den klasetara. Nik uste dut, orain dagoela bere bizitzako momentu eder batean, gauza desberdina egiten, eta ni flipatzen nago eraekin bai, flipatzen nago baina pilo bat, ze egin duen hori dantzari dabarekin eta hori izugarria da, eta ikusten duzu eta zabalik geratzen zaizu. Nik zure pausua jarrituko ditut, Ino? Zure pausua jarrituko ditut, jo. Nik uste batez be gizonek gehienak ez dutela dantza egiten, gizonak gizarte honetan oso gutxi. Eta aldaketa da hori ikusten den moduan, izugarria, eta agian hori begiekin ikusten da, dabarekin egiten duenean dantza eta hori ja aldaketa argi eta garbi dago. Botila bat ardo, kompainia ona maiaren bueltan. Bai, Bartzelona hori nik aspalditik, ja pilo bat maite dut hiri hau, izugarria, tio, izugarria. Ni etorreintenetik oso gustara nago, gauza pilo egiten. Utziko gaituzte Euskal Herrira sartzen egun batean, baina horrela jarraitzen badugu hemen. Ez que hemen aukera gehiago dauzkagu, tio, ez que ezberdina da. Kaletik ibiltzeko primeran dago, leku izugarria daude joateko, kulturalki, musikarekin, edo zein aretora joateko, baina gu ausartiak gara eta den asko ikasi dugu Euskal Herrian, zu Laudion, ni Barakaldon, pospozik biok hortik, baina, bueno, ja nik uste dut etxetik irtetea eta hori ondo dago, tio. Baita, zu esmoa da hemen gertzea. Bai, nik uste du baietxe, Ni etu esaten nioiz urte bat, bi urte, Horren etortzen naiz ni eta zu joango zara, ja? No, ez hori. A ber, zu basoar, ja, nik esaten dut, ez du sinatzen kontatuak. Nik ondo goten naiz urte honetan, bagetu gong zemen. Eta 10 urte ere, baina... Ja, egunez, Que no me caso con nadie, hori. Janden egunean Bilbotik heldu bezain pronto, zu Inigo zara, no berrino, ez, dantza txikasiko naiz, ez, jo. Ja azkenean ez dakiz egingo duan, I'll be
relació molt forta, no? Ens estimem moltíssim. No només un projecte professional i artístic, sinó també de vida. I l'espectacle en si ha sorgit perquè l'Íñigo tenia una necessitat bàsica de poder explicar la seva vida, les seves vivències, emocions, sentiments, moments més amorosos, moments no tants, més durs. Corputaren inconsciencia sobre el dudut, lotxa, el dudut pillo, bidai batean sartzen zara, eta une hori da oso bertsioa. Eta dantzak ematen dizu une horiek. És algo molt més vivencial per nosaltres, molt més real, i que això, si això ho posem en un escenari, segurament a la gent que ho està veient, segurament li penetrarà molt més fàcilment la pell. Ungitzen zara beti ni hasi batean ungitzen nintzen pillo. Que faci vibrar, que faci pensar, que faci reflexionar, i que mueva movides por ahí dentro, no? I realment ho estem aconseguint, estem molt contentes. Ni negarrez hau nintzen. Ai, una torda, denbora guztian, ai, Dios! Negar eta negar, oso posik. Bai, oso posik. Hamaz izan zen laudion, jende asko joan zen ikustera. Egin zenuen negar. Bai. Izan zen superpolita. Bàsicament, el que a mi més m'ha xocat com a ballarina professional bípeda, sense diversitat funcional, és el temps. El temps s'ha dilatat molt més, el temps de creació es dilata molt més. Els temps, jo també soc una tia com superactiva i torbellina total, i llavors a vegades sí que ha suposat una mica un xoque, sobretot al principi. Tranquil·lava, cada persona és un món. Noiz hautsi zenuen azken ezurra? Orain dela 11 urte. Irabazten nahi naiz reflejo bilo. Eta orduan ja erortzen izenean, ja erortzen naiz beste modez behinean. Ja badakin non bine eskuak, non jarri eskuak. El treball que fem amb l'Íñigo no és de ai, pobre Íñigo, ai, pobre Dava, nos arrastramos, nos tiramos, nos ens empenyem. Izatea conciencia de tu cuerpo. Ni hori ahaztuan neuka. Es miren, es somriuen, s'acaricien, que es toquen, que es mouen, no? Clar, tot això és supersensual. Això desperta moltes emocions i moltes sensacions, i molt important que ell ho despertés a altres persones. ¿Qué tal, Íñigo? ¿Cómo ha ido? Bien, ¿Sí? Bien, ya de vuelta.
¿Sí? ¿Que has estado este verano rondando con la furgo? ¿Cómo ha ido? Sí, bueno, he estado en la zona de Cantabria, de Potes, de Asturias. ¿Y has hecho todo el trayecto solo o has ido acompañado? Fui con una amiga, con Sayoa. Yo todavía me acuerdo cuando te compraste la furgo y me decías, es que me da un poco de miedo de coger la furgo. Me costó un poco el adaptarme y también el de estar tranquilo. Y bueno, ahora la verdad conducir es algo que me relaja un montón. De hecho, un poco tu historia en todo este tiempo que te conozco es un poco esto, ¿no? La adaptación a todos los retos que te han ido surgiendo aquí en Barcelona, ¿no? Sí, la adaptación de la cuadrilla de vasca, un poco a meterme en una embarcada como es el baile y crear con una persona que andava un grup de baile. El vincle que hem creat amb l'Íñigo, pues, clar, doncs, suposa que hi haurà molts moments molt macos, no? Moments d'amor puro i tal, però a la vegada, no? Aquella frase de l'amor a l'odio en 0, no? Podem arribar a un assaig i a la mínima saltem, no? I clar, com que hi ha tanta confiança, algún choque así... Y luego en el terreno de chicas, el terreno sexoafectivo, ¿no? Toda la evolución que has hecho, ¡paf! Se ha girado la tortilla. Cuando llegas un poquito asexuado, no te sientes deseable o atractivo, pero ni física ni psicológicamente, porque al final una persona también tienes que ofrecer conversación, ofrecer un poquito de alegría, ¿no? Azkenean ikusten duzu gorputz desberdina bat daukazula, ez? Agian iradinekoekin konparatuz, gorputz txikiagoa eta arrakastatxua, exitoa gaur egun, hori telebistan ikusten diren gorputz eredu horiek ez dauzkagula, ez? Baina, bueno, gero azken finean da zure burua maite egitea, aurrera egitea, zure zaitasunekin eta hori eta jarraitzea. Sí, yo recuerdo una vez que me contabas, ¿no? de tú haberte roto algún hueso y sentir, no miedo, pero sentirte muy culpable. Sí. Y eso a mí me conmovió, ¿no? Siento que siempre soy el que chafa la fiesta. Me dolían partes del cuerpo y no hacía nada por no preocuparme, por no molestar. Aurkitu dut Barcelona ispilu asko, ez? Da nien Laudion nien bakarrik nengoen. Eta zuk egoera hortan, Laudion txarto zegoenean, nola lagundu altzenuen Iñigo? Iñigo txarto dagoenean, igual besteekin ez, baina nirekin txarto dagoenean dago txarto. Osea, da berarekin atzerratzeko modua. Ezagutzen du orain hobeto bere gorputza eta hasi da gaixotasun gehiago ezagutzen eta jende gehiago edo osteogenesis bezala, bera duen bezala moduko erlazionatzen, ze hori ez zuen inoiz egin. No solo a nivel de diversidad funcional, sino también pues, antipatriarcado, a nivel de relaciones, pues, el poliamor, nuevas formas de relacionarse. Sí, pues como que ahí has hecho también una apertura increíble. Un conocimiento muy cercano de lo que son relaciones abiertas, esa un poco visión del amor, un poquito que es discutible, cada uno es libre, pero un poco sin ataduras, ¿no? Harreman sentimentalei buruz eta sexualitateari buruz asko hitz egiten duzu. Bai, eske sexualitatea mundu horretan dago zientziatuta eta teknologian. Isilpean gordetzen da. Isilpean dago. Jendea orokorrean pentsatzen du nik ez daukadala sexualitatea. Eta izaten badut, nire orduak edo ordaintzen dela. Jende batzuk urrin, no? Esan dit, que tu de puta, no? Da zu segatik egiten dira zu alterau. Bueno, hemen asko hitz egin da eta hitz egiten da sexualitateari buruz eta dibertsitate funtzionalari buruz, baina nik gai hori buruz oso argi eta garbi daukat. Edo zein gorputza arrakastatxoa izan aldela, ez? Eta pertsona bakoitza bere beharrak izango ditu, ez? Ez da egon behar egunero pentsatzen sexuari buruz, baina ere pertsona asko gustatzen zaio eta beste batzu ez dakitatxo da ezazuena sexualak ziren edo horrela, ez? Bai, egon alda, ez?
Eta psikolo batean egoten nintzen, eta esan zidan, Inigo, galdetu zure lagunei, ea pentsatzen duten zua alduzun edo ez harreman sexualak izan erekzion bat, ez, adibidez. Eta gehienak esan zuen ezetz. Yo siempre he sido extrovertido, siempre he tenido facilidad para hacer amistades y tal, pero bueno que yo esté contigo a tomar un café, no que esté contigo quedar un día para nada y menos irse a la cama contigo, ¿no? O sea, simplemente la curiosidad, ¿no? A ver qué dice este chico en sí, a ver qué dice, a ver cómo habla, a ver. Pero bueno, que en cierta manera también la vida te ha dado la lección de que pues, puedes gustar, puedes atraer más allá de la curiosidad de la silla de ruedas. Eso es. Y eso sabes que es así. Sí. Dentro de tu modèstia, no? Que tu eres muy modesto i sempre no... Perquè moltes vegades les persones amb discapacitat se senten poc dignes de desitjar algú, no? Y ahora lo enseño, me acepto y a veces hasta me gusta un poco. Solo un poco? A veces me gusta. Nik uste baliozkoa sentitzen dela, garrantzitsua, importantea, independientea. Que alguien te diga, me encantas, me encanta tu cuerpo, me encanta acariciarte. Era una utopía, así era como decir, esto o pagas y por suerte he encontrado personas que me han dicho dentro y es muy bonito. Por eso te da alas, energía, pura y dura. Es amor, al final. És sentir-te persona. Eso es. L'Íñigo és un cos totalment no normatiu. O sigui, si tu compares un cos d'home normatiu, l'Íñigo no entra para nada en ese cuerpo, ¿no? Dava és diria que és una dona jove, vigorosa, preciosa físicament, plena de força, no? I plena de coses per descobrir. Jo crec que aquesta explosió en la que està Dava, l'ona expansiva, l'Íñigo estava al voltant. Per què no surt en una pel·lícula de forma natural una persona amb diversitat funcional? Cuando sale la persona con diversidad funcional, el superhéroe. Campeón, que eres un campeón, baina zergatik, bizitzagatik. El diverso, el que hace una vida normal y es superhéroe, ¿no? Superhéroe de nada, ¿sabes? O sea, él también tiene las mismas necesidades que tu. I jo crec que aquesta dona, la seva màgia està aquí, no? Que sap trobar la bellesa amb una mirada, sap trobar la bellesa amb una abraçada, amb un moviment. Després, més enllà d'això, la relació que puguin tenir ja és un altre capítol, no? I amb tots els seus alts i baixos. Però jo crec que el que ha suposat per l'Íñigo ha sigut demostrar-li que és un home interessant, meravellós. Són persones que també tenen ganes, no? de sentir d'una forma sensual, sexual, eròtica, pues igual que jo, que no tinc diversitat funcional. El poder de la Dava és la seva mirada, no? Com l'ha mirat. I, per tant, ha sigut catàrtic. Però insisteixo, també ha sigut catàrtic per ella, pels dos. Erlazio batean zaude egun? Bai. Ze motatako erlazio? Zabala, zabala. Ez dokan eskalagunik, erlazio zabala da, baina ez du bilatzen eskalagun orain. Baina sexua eromatea normaltasunekin eta biluzik ikustea zure gorputza eta esatea joe, bueno, ez da txarra nire gorputza ezberdina da, baina eske deseable izan behar naiz eta izan nahi dut. Pertsona horrek ere arazo fisikoak ditu edo dibertsitate hortan bizi da edo ez? Ez. Eta zer uste duzu ikusten duela berak zugan? Pertsona guztia, uste dut rompecrecer guztia ikusten duela. Tu no
no saps com em fas sentir com un ninot fora la caixa. Un despertar d'un somni no desitjat i també el definiria com el pas del nen a l'home. Jo crec que la seva vida anterior a Barcelona era en alguns aspectes infantil i aquí ha entrat en el món dels adults. Laudiotik iesi joan zinen? Ez, laudik ez. Laudiko bizitzeatik iez. Salgo del pueblo, no? I suposo que sí que ha ajudat a desenvolupar-se, però penso que el fet de topar-se conmigo, no? de trobar-nos els dos, també això ha facilitat molt pel meu tipus de caràcter, que ell també vagi millorant, igual que jo. Komunitat berri bat niretzat. Jende aukian, jende diversitate fisiko askorekin, eta ikusi dut izpilu askuni bezala. Bizitza gogorrak, bizitza ezberdinak, baina beti izan dugu arazoa fizikoki ezin dugula guk nahi dugunekin. Harreman sentimentalak, harreman sexualak, lanak, etxebizitza, eta guztia, ez? Ni joan nahi dut asko irabaztera, eta educat ez notonak bere. Intento posar-me en el seu lloc i ell m'explica com ha viscut allà. No juegues a fútbol, que te vas a romper. No, por favor, tío, que juega a fútbol, tío. O sea, con cuidado, no? O sigui, anem a vigilar el que fem, no? Loco, No, però, hòstia, penya, ha de tenir una vida digna, saps? I una vida digna no és en el sofà tot el fucking day. A les teves mans un tros de fang, tu no saps com em fas sentir com un idiota. Ara m'acordo un dia en concret que estàvem entrant a una banyera i jo vaig entrar primer a la banyera, no? I em començo a banyar, no? I ell venia després i el tío se queda fuera y me dice, joder, tía, ¿no me ayudas? Y digo, ¿cómo no me ayudas? Pues pídemelo, saps? Jo no sé si necessites ajuda. No estaré tot el dia pendent de ai, tengo que ayudarte a entrar, ai, tengo que ayudarte. No, jo lluito per una vida autònoma, una vida independent, no? Doncs en el dia que tu em necessitis realment, demana'm. No puc. Aquest contrast de sobreprotecció, de eres el centro del mundo y cuidemos como una burbuja, que nada toque la burbuja, no? Però a la vegada t'invisibilitzo màxim. O sea, no existes para nada a la hora de la verdad y de lo importante. No. Contémplalo como un sujeto activo, ¿sabes? No como un sujeto pasivo ahí en una esquina que nadie lo ve. Eta bideo baten magara denda batera edo jatetxe batera, hasiera batean beti engaletu diote zuri, zer nahi dugun guk. Me'n recordo que vam anar a fer un bolo per una associació que vetlla per la inclusió de gent amb diversitat funcional, de joves dins del món artístic, no? L'associació, o sigui, la conformen dues persones, no? Hi ha uns estatuts, són una parella, han sigut pare i mare d'una persona amb diversitat funcional, no? Que a l'hora de parlar, no? Estàvem allà, per exemple, elles dos amb nosaltres dos, i només em miraven a mi, tio. Jo naiz nire arrebarekin arropak erotzean, eta zertak erabiltzen dugu eta ni amasai, kaixo, hemen nago. Explicaven les coses només mirant-me a mi. O sea, ya el colmo de los colmos. O sea, eres la capo d'una associació, tens una filla o un fill amb diversitat funcional i només em mires a mi. Però, penya, però què estamos haciendo en el mundo? Eta joaten magara jatetxe batera, eta kentzen diogu alkia, bueno, aldetxe berari era. Ok, llegamos al bar, vamos a tomar un té. Camarera, viene. Hola, ¿qué quieren? Me mira a mí. Y, bueno, yo el té negro. ¿Y él qué quiere? Yo me lo miro y digo, es que me río en su cara, digo, ¿pero qué dices? Digo, pregúntaselo a él. ¿Ves? Eso es infantilizarlo.
lo invisibilizas y lo infantilizas, porque le tratas como un niño, porque un niño seguramente tú vas a decidir por él. Farra egiten du, numeran esaten, ves com es trata. Yo ya estoy a la mínima que salto. Tu no saps reconèixer en mi el que tinc d'or et sembla una llauna. Jo m'arrugo i vaig oxidant-me. El que trobo dolç a tu t'amarga. I per allargar la tonteria que ens cremava avui està ofegant-me. I per allargar la tonteria que ens cremava avui està ofegant-me. Egungo Inigo nola sentitzen da? Inigo ilusio handi horrekin. Azkenean rutinatik ies egin dut, eta dantzarekin eta egideen ari naizen guztiarekin bidaiatzen egin naiz, jende preziosa ezagutzen egin naiz, eta oso pozik nago. Abentura gustatzen zaizu? Bai, pilo. Eskerrik asko zure abentura kontatzeagatik. Bai, zuri.